Bueno, ni txinara jo nintzen pixkat ba, erantzunak bilatzera, eh? Zeratik han baiten hona zia, ez? Nire kasuan igual guztiz kontrakoa. Zer, nire adibidez, nire txinaken hau inoiz erakarri. Osa, ez zan herrialde bat nik inoiz pentsatzen nuenik, bizitatuko nuenik ere. Y luego ya desde el punto de vista lo que supone estar en Pekín, ¿no? Pues, joder, a mí muchos estereotipos se me cayeron rápidamente, ¿no? Historia honen eszenatokia Beijingo artista auzo bateko 318 estudioa da. Eta honako hauek ditu protagonistak. Judas Arrieta, margolaria, Goazen Txinara ekimenaren bultzatzailea eta proiektu hauen guztien laguntzailea. Iñigo Salaberria, bideo artistikoa egin zuen Txinan eta bukatu berri du abentura honetan gidatzen gaituen dokumentala. Koldo Almandoz, pelikula bat filmatu zuen Beijingen, baina ez du lortu bukatzea. Aitor Lajarin, Isabel Ergera, 33 artista guztira. Bi hilabete bizi izan ziren Txinan eta bertan lanak erakutsi, Etxepare Institutoak eta Euskal Herriko Unibertsitateak emandako bekarekin. Baita esperientzia honetan bidelagun izan zituzten artista txinatarrak ere. Eta jakina, Beijingo biztanleak Txinaren erretratu hauek egiten lagundu zutenak. El lugar de los que conozco, que más fácil me ha resultado grabar a la gente sobre su tremenda naturalidad, ningún gesto de tensión o de rechazo. Cerca de Tiananmen pues, encontré así un lugar que me sedujo, unos bancos junto a un muro con unos proyectores desde el suelo proyectaban la luz hacia arriba. Me llamó la atención un poco lo que a mí parecía la falta de pudor de la gente, ¿no? El hecho de que bueno, estuviesen ahí como estuviesen en su casa, ¿no? Luego también me llamó desde el primer momento la atención las luces de las ventanas en los grandes rascacielos y bueno, eran referencias pictóricas. Argiak eta gauak gidatu zuten Las horas contadas bideoa eta Iñigok ustekabeko bi lagun izan zituen Tiananmengo plazan. Bi pantalla erraldoi. Nire asmoa zen, errealitate eta fikzioa batuko zituen pelikula bat egitea, ez? Batetik, nire egonaldia bertan erakutsi, eta bestetik bertan egindako beste lan horiek, edo fikziozko lan horiek, txertatzen jutea, historia batean. Kung Fuk pisu handia du Koldok Beijingen filmaturiko pelikulan, baina borroka ez da amaitu beretzat. Jurtzen ari da nire fitzkarraldo. Harina zaio bueltak eta bueltak ematen eta dauka sentsazioa hori, ez asko falta zaiola oraindik. Ellos viven prácticamente como, no sé, como vivía la gente, me parece a mí, en la época feudal, ¿no? Viven en la obra y duermen allí y trabajan allí hasta que terminen la hora y de ahí se van a otra. Aitor Lajarinek arte formatu ezberdinetara eraman zuen mega azpiegituren eta langileen bizitzaren arteko paradoxa. Una sorpresa continua porque bueno, porque es un desconocimiento total de todo y un sentirse en muchos casos frecuentemente sin las herramientas para poder comunicar. Isabel Ergerak animazioa landu zuen marrazkilari txinatar talde batekin eta orain Beijingera itzuli da klaseak ematera. Ya. Tamar artista honen egon aldia, gure estudioan, suposatu du asko, ez bakarrik, ara jundako artistentzako, baizik eta han ezagutu dituzten artistentzako ere bai, ez? Ez badira oso aberatzak edo izan dute suerte handia, ez dira inoiz aterako txinatik. Creo que hay casi como 400.000 artistas chino que llegan o que permanecen en Pekín, ¿no? Todos intentando buscarse la vida, ¿no? Y entonces, que desde ese punto de vista compartimos las mismas
ilusiones y las mismas frustraciones, ¿no? 当然中国的当代艺术呢，我觉得还得是什么，还得要找到自己的根，作为一个这个中国人来说，应该首先不能被这个别的一些外来的东西这个干扰的太多。我觉得啊，artista txinatarrak euren arte tradizionalarekin oso lotuta aurkitu zituzten euskal artistek. 大家对除绘画、雕塑这类比较传统的 一个艺术形式之外的，但是中国当代艺术本身，跟国际上的当代艺术相比，它的发展是非常落后的，它的高速发展只是这个十几年以来的事情。 Baina kultura garaikidearen evoluzio azkar horren lekuko ere izan ziren. Egia da, adibidez, badela, ba hori, munduko edozein hiri handien moduan, kriston mugimendua eta alako magma bat duena, ez? Eta egunero nahi izan ezkero kontzertu zeuden, badago kriston salsa, ez? Egin genuen, debalde zenbaki berezi bat, Beijing Mambo, izan eman geniona. Eta horren hori, deskubritu nuen, badela, zakit, adibidez, ba, artean eta kale artean, arte garaikidean, dena delakoan, hor, topean edo goi mailan dagoen jende bat, eta kriston lanak egiten dituen jende bat, ez? Osa, gu gandik inungu inbidiarik ez duen mundu bat dela. Hau ezan eroritako estereotipo bakarra izan. Niretzat izan da jabetzea, putaz guztiz paso egiten dutela, osa, gu haientzat garela, ya, material defectuoso. Cuando se habla de China en términos políticos, evidentemente y con toda razón, se habla de la falta de democracia, ¿no? De la falta de libertad. Y sin embargo, depende de las fuentes, pero ahora se habla de 300, 400 o 500 millones de chinos que han superado el umbral de la pobreza. Pues imagínate, es la gran revolución social de las últimas décadas, ¿no? Es totalmente desconocido ese dato. China saltzeko Yin eta Yanen irudia da esanguratsuena, esan nahi dut. Egun batean gaua dira, bestean eguna. Eguneroko esperientzian dauzkazu momentu izugarriak eta momentu nazkagarriak. Eta hori dauka Pekin, da hiri oso intenso bat. Askotan gertatzen da hemen, ematen dula dana egina dagoela. Eta han dana egiteko dago. Judas Euskadira itzuli da 8 urteren ondoren. Egonaldien programa geldiri dago, baina gauzak ez dira inoiz berdinak izango, esperientzia txinatarra bizi izan dutenentzat. Oso interesgarria dela deritzot hori. Gero eta zailagoa delako, alako esperientzia berriak bizitzea, ez? Gero eta ziurrago bizi gara alorria guztietan, eta niretzako hori izan da. Pixka bat, iaia biluzik, nunbait, egoteko aukera. Pelikula ez da bukatu, baina amaierara iritsi da. Txinatik ekarri nuen kontainer bat. Txinatik ekarri nuen kontainer bat nire bizitza osoakin, baina artistak askotan gara barakurkuioak bezala, ez? Gehien falta botatzen dudana txinatik handire, kungfuko pelikula. Txinan, oberena da, esnatzea goizean, telebista jartzea eta kungfu pelikula bat izatea. Edo, etorri gauean, telebista jarri eta kungfu pelikula bat izatea. Ez dakit, asko faltan botatzen ditut momentu horiek.